mesedez. Ona, Ez, estaldera. hemen ondo? Apur bat gehiago? Hortxe, primeran. Ahotsa? Egin proba bat bada ezpada. Bai. Kaixo, kaixo, bat, bi, hiru, Ederki. konforme. Aiba, Zer, mugikorra. isildu mugikorra. Azkar? Kitxo, lasai. Aurikularrak, ondo? Ondo entzuten dut. Ados. Peio, bagoaz, Erne. Ea ba. Gaur Euskal Herrian eguzkia atera da. Hauxe bai, egun ederra. Begira, zenbat jende hondartzan.